Ibarrako udalak erabilera anitzeko erekina gauzatzeko eta etxe bizitzak egin asmo diren aldameneko UA11.2 orubearen salmenta adjudikatzeko eginiko lehiaketa deialdiak proiektu honetan interesatutako 8 enpresen proposamena jaso ditu. Txelo Romeo Ibarrako alkateak oso positibotzat jo du erantzuna eta Gipuzkoan bakarra den zentro honek piztu duen interesa erakusten duela. Urrats garrantzitsu hau, 151.000 euroko aurrekontuarekin udalak LKS enpresari proiektua idazteko egindako adjudikazioarekin osatzen da. Aipatutako enpresa honek irabazi duen lehiaketa, aurkeztutako 14 proposamen artean Ibarrako udalak oso kontuan hartu zituen izpideengatik, esan nahi baita eraikinerako irisgarritasuna, bere diseinua, urbanizazio planteamendua, energiaren aprobetxamentua eta ingurumenarekiko iraunkortasuna eta errespetua. Erabilera anitzeko eraikin honetan, kokatuko dira 15-20 plaza arteko gaitasuna izango duen eguneko etxea, gaur egun Saninazio auzoan dagoen zaharren etxea, eta 18 eta 35 urte bitarteko gazteentzat xedatutako alokairu sozialeko 32 apartamendu, bakoitza bere lurrazpiko garaje eta trastetegiarekin. Txelo Romeo Ibarrako alkateak azpimarratu du 2012 urtean amaitzea aurreikusitako azpiegitura honek ondorio onak izango dituela Ibarrako hiritar guztientzat. Gure gizartean behar handienak dituzten gizataldeak baliabidez hornitzea proposatzen duelako. Gazteak eta zaharrak alegia. Eraikina beheko biden kokatuko da eta 4.200.000 euro inguruko inbertsioa egitea ekarriko du.